Oier Lazkano, sorionak, haze pasada ze etapa egin dezun, bigarren mendate atakeo, atakeo egin dezun Lizarte batekin, eta elmugara nio nintxizea bakarrik. Bai, banekien, zera, bigarren portu eta geho parui bat egongo zela, eta aprobetsatu behar duen. Zemun sentitu zea, ikusi zaitu, sufritzen, otxono gora, hankak oso gaizki zenitu uste, baina iritsi zea. Bai, azko zurritu eta baina iritsi geha, ozera, oso pozik. Zer zentxasio? Onak, irazita geho, onak. Eta bihar, azkeneko etapa, azkeneko bosei portuak, zemuz. Zegit, ikusiko egu, ea, nola rekuperatze egun, ze gaurko eta geho, gorra izango da. Mi esker, Oier, sorionak eta ondo disfrutatu txuleta. Ezerrik asko.